Lasai, Carlos, zubarik ez goaz. Zeuek zariek korrika. Ene, banderola! Gaur bai da momentua. Badakizue korrika orain dela zenbat egun, 2, 3, ja kontua begalduta, ja, ez dakigu gaur den ostirala, edo ez dakigu ordua zendan, gozatu dugu oraintxe, kontua da orain dela egun batzuk, zehazki 2 edo 3 edo ez dakigu zenbat, 6. Korrika sartu zela udaberrian. Eta sartu ginen udaberrian, baina elurpean. Beraz, gaur bai deguna. Gaur eguzkia ikusi dugu, atzabe bai eta gaur bai. Gaur bai da udagarria, hau pasuek. Zauek zeri eta euskararen udagarria. Eta besti hau zuentzat. Paraje darrauetan. Hau pasuek.
Batu, lepotik edo nahi dozen tokitzen argazki polit bat. Aterako bildu. Hori, edarra. Batuta, ia, batera, hola, nola. Hori. Polita. Bueno, gero badakizu ez da argazkiak flikerren. Sartu zarete flikerreko kontuan. Ikusi duzu argazkiak. Edarra ez da. Ia, beste kamarekin da bomba. Bueno, bat izango duzue zuena batzuetan ez egoten batere presari, adibidez horren. Eta astiro irutzen gara, bai? Ondokoetako zein ez da astiro hitzaren sinonimoa. Infiltrauma daukazu, infiltrauma. Ba, A, mantxo. B, banda. Aio! Eta C, poliki. Epa, bala, raupa! Jalo batzuetzat! Hori zer da, adi egoten zaretela klasean? Edo super ondo pasatzen duzuen. Oso ondo pasatzen duzuen eta asko ikasten duzuen, ez da? Claro. Hori nork esan du, baldar batzu direla, Ia ba, kamiseta! Zuretzako, belarretxeko duna. Nola daukazu izena? Ah, bale. Bueno, ba, zuretzako. Ba, neskaren batenako, ez? Zaudete 3? Eta aurreko duna. Apa! A ver, dona. Venga, ba, dona. Txoin!
beste proba bat egin dugu, txoi. Abesti bat ipiniko dugu, eta asmatu behar duzue ze korrikakoa den. Adi, Adi. Vale, pista bat. Aspaldikoa da. Hori da pista. Bai. A ver. Baina neskak entzut dute, da? Beraien arteko... Ba, ze korrikatakoa da, zabesti. Osea, ze magarri korrika. Amaika. Inori duna. Bost. Lau.
Korrika 15ean oso eguraldi txarra egin zuen, eta 19an ere bai zin egiten zuen, baina gaur ez, baina horren arte genean. Egun batean, korrika egin behar izan zuten non eta A. Elurretan, B. Elurran, eta C. Elurrean. Elurretan, opa! Zuzara kreatzeko lehenengoa, Bigartzen da, Bara, beste bat, beste bat. Jordi, jarriko dugu! Bueno, dio, galdera badauka, ezta? Zenbat kilometro egingo duzu korrikan, eta marrazkiaren arabera, erantzuna? Apa, korrika ez dugu furgoneta. Claro, furgoneta ligatzen du azira. Bueno, vaya Vicente, terrorífico, escucha. No dago. Venga, lezukoa, eskuzatatu. Eta gurekin hor dago. Olga, da zuena ikaslea? Ez, bai ikaslea. Hau, txinu izia, bai ikaslea.
Zer polita, eskerrik asko, zorionak! Opa! Da zuen iratzen zen, ikasiko gara? Guainik ikasiko gara? Da gustatzen zaizue? Gustatzen zaizue ikasikoa? Hemen dago egin dituzuen mutikoak.
asko Irañako alde zaharreko taldeak, zein Iruñako alde zaharra euskalduntzen, koloreztatzen eta bizi berritzen hau zuek! Danatzekoa zer da, ba, etxe hori obra? Enpresa bat? Ze polita, lana guztia daude latatuta. Eta? Bada loratzen, udaberria etorri da, bada loratzen euskara bezala. Zuekin loratuko den Nafarroako euskara, opa zuek! Venga, poliki. Hori sasoia hori zuen, opa! Uste gaituzuen hoi, mila esker! Zatozen eta bestela, jo, urreko kurrik arte, segi euskaldun, mila esker! Haupa! Besteak eutxi! Haupa! Norbait euskara ikaslea? Bai, haupa zuek, abeste zuen dako, nekauen zuen, haupa! Eta bagatoz tio